Bederatziak tamar, uda aste datoan, goiz batean, ametxekin borrokan. Oeraino eguzkia, talboan norbait daukat urrumaka, banoak aurkoa egun handiara, talagunak tabernan direla dio maizak, agian, berandu noa, iperloze hostia aldiro azkena, venga bagoaz, errepidean geldika itzakara, leio bat bera eta oiu bat kanpora, errepidean gaur berriz abesti berri bat idazteko da.